Lehenengo faseko azken jardunaldia Gipuzkoa sortzen eta Kormoran rugby taldearen arteko lehia ikusiko dugu gaurkoan. ¡Ramiro, puto! Klasifikatuta dago urrengo faserako. Ikusten dugu Unai Baion baloiarekin, prest. Ya está, ¿no? Gipuzkoan sorteneko kapitaina prest, Kormoran taldekoa ere. Lehia hasiko da. Ederra. Eta Gipuzkoan sortzen errekuperatu du baloia. Hor, Alex Akarreta lehian. Berriz alde txikira. Juan, bai, Juan. Arbentzako baloia, Iñigo Arbe. Arrapatute. Jorge Arbe, barkatu. Iñigo Arbe bera nahia da, lehen urten talde berdinan ibiltzen zan. Eta Mele uztartzea Kormoran taldearen alde. Partidaren lehen uztartzea. Espero dugu aurreko partido bezala ez izatea, uztartzetik. Ikusiko hemen Aldo Cornejo baloiarekin. Ikusiko dugu eta zigor kolpea Gipuzkoa sortzenen kontra. Zakigu ondo zergatik. Eta tusera botakute baloia. Aber, ateratzen den, Aizea Dario. Eta bai, atera du baloia, izango da tusa Kormoranen alde. 30 metrotan. Eta aseguratu dute lehenengo saltadorei baloia emanez. Mola. Ondo aguantatzen du Gipuzkoa zonek, ondo Jon. Horrek ez abantzatzen, baloia atera beharko da. Eta ateratzen du baloia. Eta aban egin du. Baloia erori zaio mutikoari. Ikusi du nahi baino erantzuena da beldurtu, ez? Eta partido bigarren uztartzea Gipuzkoa sortzenen alde. Hor ikusten dugu Ramiro Oribe, bi zenbakiarekin, Jontxu Agirre bere alboan eta Mame Birame. Bigarren lerroa gero hitz egingo dugu beraietaz. Partidako bigarrengo uztartzea. Espero dugu. Hainbeste uztartze zukitzea, ezta? Partidotan. Hori da, bai, Carlos. Ikusten da
Eta zigor golpeak Gipuzkoa sortzenen alde. Ikustiko gu zer erabakitzen duten. Derrubatu egin dute, ez da? Bai, alaxea. Eta ber... Epaiaren bigarrengo gestuarekin esaten du beraiek bera bota dutela uztatzea eta Unai Baionek 3 puntu Bai, eskatu dituzte. Bai. Ikusiko dugu, orain euria hasi du, haizea, Dario baita. Ikusiko dugu, ez da erresa. Ostika dirudionez ez du erresa ematen, lokaztuta dagoela eta, baino Isilduko gara. Unai Baion ostikaliari Ekingo dio. hori oso ona da. Barrura! Eta barrura erditikan. Unai Baion bere urtek izan zian atzo, zorionak Unai. Zorionak Unai! 3 eta huts. 3 puntu barrura! Luisek hankarekin gelditu, baino Kormonaneko jokalariak hartu du baloia. Errekuperatu egin dute, Aldo Cornejo ateratzen du baloia. Oso zuri daude, Kormoranekoak, Bai, baingoz. Gutxi hartu dute. Bai, amarrak ez daki oso ondo zer egin, Aitorrek plakatu, Akarretaren laguntzarekin. Berri izalde berdinera. Arek baditu urte batzuk, ez da? Zakur zarra! Bai. Oberenak. Eta hankarekin jolastuko dute. Eta oso hanka ona, bai. Oso ona. Gipuzkoa sortzenen aldeko tusa izango da. Baino bostetan, 5 Bai. metrotan. Kormoraneko batek min hartu omen du, ez? Horai? Bai, ikusiko dugu. Bai, belauna min hartu du. Baino partidua jarraitzen du. Ez baita lehenengo lerrokoa, ez, Carlos? Hori da, badeko gurenak, lehenengo lerroa denian lurrean dabilena. Eta mola Gipuzkoa sortzenek, aurrera doa, oso ondo, paziente. Pizkanaka, Bado aurrera jarraitu, bai, baloia Unai Baionentzako. Eta kanpora baloia. Kanpora. Eta tusa izango da Kormonaren aldekoa 38 metrotan. Ostika txukuna, Baionena. Bai. Ez da erresa, igual honekin ostika ondatzea espaziak egitea, baino, beti seguro. Dirudienez, aldaketa. Ze aldaketa izango da, Olai, ze zenbatu da? Hogeia sartuko da, bai. Baina ateratzen dena zein da. Eta ateratzen dena da 6 zenbakia, uste dut. Bai. Txalo bero bat. Errekuperazioa opa diogu. Juan Fernández kanpora dijoa, ez? Bai, Juan Fernández kanpora. Lau zenbakia barkatu, ez? 6 zenbakia, lau. Jose Ruben da. Eta berriz partidura. Jose Ruben ateratzen da, eta Nicolás García Barrora, ez? Bai, alase. Da, Ogeia Barrora. Tuxa ondo hartu dute Kormoranekoak, mola. Ondo formatu dute, bai. Baina Gipuzkoanek ondo aguantatzen du. Ikusiko dugu, a ber, bai, aurrera dijo. Eta baloia kanpora. Kanpora Amabiari. Amabiak plakajeko fallo bat ikusi dugu, baina aurrera goaz. Ondo gelditu dute jokalariek. Ondo. Pase bat bera eta hankarekin eman dio, Iban Lazpitak hartu du baloia, Gipuzkoa sortzeneko 9 zenbakia. Eta Raka ikusten dugu hor.
baloia ez da ateratzen. Kormoran taldeko amabiak hartu du. Estika nahiko txarra, baina beraien aban bat, beraz, baloia gure esku berriz ere. Azkatik guala fita. Bai, hanka ona. Utsunea ikusi du. Eta hor... Ondo. Gaiztarrogo, urutzeko. Ondo, ondo. Horrek esaten dio, hemendik ez, hemendik ez. Beraien, 22an sartu gara. Beraiek 22 barrun jarraitu nahi dute kanpora botatzeko baloia direkto, ikusi gogu egiten duten. Lugan oso ondo Eta ez... ez dure... Unai Baionek baloia. Eta Jorge Arbek korrika. Bai, ondo, jarraitzen dute. Oia, beste pase bat, ai! Bai... Esquina! Denbora dauka. Bai, Juan paseal. Sorte txarra, baina bueno. Holako gauzak probatu behar dira. Ondo, Jorge, buena. Ondo, Arbe, sigue. No sale. Bien, sigue. ¡Fuera, Oñate! ¡Bo! ¡Ataca! Ondo, 13. zenbakia, Oñat Urbieta. Pasea egin dio Joanes Zendoiari. Arroio hori barkatu. Hori da Joanes Zendoia barkatu. Oain hartu dena baloiak. Eta Joanes Arroio oaingoan. Ez. Pase egin dozkenen momentuan eta bai! Entxegua! Ze zenbakiak, Iban Lazpita 9. zenbakiak egin du entxegua. Zelako faseak, ez? Bien, Arbe. Gizon honek hasi dudana. Ondo. Eta orain, Unai Baionek botako du transformak da. Ez, Oñat, Ez, aldatu dute, Oñat Urbietak botako du, indar gehiago daukala. Pizka gehiago. Alde hori Oñatzen ona da, eta normalean... Oñat Urbietak ematen dio alde Bai, horretikan. eta Baionek beste alde batzu... Bai. Klasia. Ez du sartu, ez? Ez. Ez du sartu, baina bueno. Amairugarren zenbakia kanpora junda eta 21. zenbakia barrura. Comentábamos que se ha ido el número 13 del Cormorán y ha entrado el número 21. Número 13, Julio Benjamín. Julio Benjamín ha salido por lesión. Y ha entrado Lamberto Lapuente García. Hay superioridad numérica. ¡El penal, eso! Aguanta ya.
Bestela izan liteke. Aguanta Nats. Ondo, repiqueteo, buen repiqueteo, Nats. Ondo garbitu arraka. Eta berriz, mami birabe baloiarekin, ondo. Aurrera, beti, aurrera. Lagundu! Ai, baloia eskabatu zaio. Joanes baloiarekin. Joanes, agarreta laguntzen. Iban Lazpita gogoko ditu keinu horiek, ez? Bai. Keinu faltsu horiek. Eta arbitruak Abantaioa zegoen Gipuzkoaren alde, beraz, bai. uztartze. Arbitruak dio plakajean izan dela Habana eta ez duela nahi egin eta horregatik izango da melea Gipuzkoa sortzenen alde. Repulsa dago Gipuzkoaren alde, beraz, kormorana... Zapallón, no hostia. Prefusa. ¡Buena, Mabe! Hostia, asko zelgan, Mami, Bai, Luisek ondo plakatu. ¡Fuera! Ramiro! ¡Ramiro, culiao! Ramiro Oribe. Ondo Juan. ¡Segi, segi! Juan. ¡Lagundu, Zarro! ¡Lagundu! ¡Lagundu! bien, Aras! ¡Lagundu! Ondo! ¡Epa, de costado! Zaletuak gertu egin azkagu. Bat piztinara bota da, ¡Dale, dale, dale! Ondo, Juan! Ez du soldado plak... Azkar jokatzen dute, juegan rápido, el número 9. ¡Eman! Baloi ateratzen da, zelako pasea, ¡Ahora! xistega, ¡Ahora! amaus garren zenbakia berriz, ¡Venga! alde berdinera. Pegatin asko, pegatin asko. Epaiaren ustez. Beste aldera irikitzen dute, pase luzearekin, eta pasea kanpora joan da direkto. Abantaia utzi du, Habana egin duelako kormoranek, beraz, uztartze edo tuxa emango dio aukeratzeko Gipuzkoako kapitainari, Oker zaude, Carlos, ez da izan aban. bai, Habana geho baloi atera da, orduan bi aukerak. Ez nago ados, Carlos.
Bigarren zenbakiari amari atera diote bultzatzeagatik Gipuzkoa sortzeneko jokalaria, 9 zenbaki gara, eta zigor ensaioa izan da. Lehenengo zatiko Ekuadorrea iristen ari gara. Mame Mirame baloiarekin, Mame gogor, eutxi. Ramirok baloia altxatu du. Eta Iban Lazpitak oso ostiko ona eta luzea presioa sartu beste taldeari. Dale, dale, dale. Ataca, ataca. Dale, Lazpi. Eta kanpora, eta baloia kanpora. Ez kanpora baloia, baloia kanpora. Eta orain Tuxa Gipuzkoa sortzenen alde. Oraingoan, kanpoko sakea. Telmo Gaizarro, labarren zenbakiak hartu du baloia eta mola osatzen dute. Mola pixkanak aurrera dijo. Kriston Zuloa dago ezker aldeen, baino ja berandu atera du baloia. Aurrenago. Ve aquí, noidek. Ondo. ¡No suelta! Aitorrek hartzen du baloia eta karretari pasea. Iban Lazpita ja berriz baloiarekin, Jon Agirre baloia, atzean Baionek, Juanek, plagajeri eusten dio. Hor profundidade pizka gehiagokin, ibili bergara, bestela, kanpora joteko. Oso pase honak hor. Berdin duze gualdi, Gipuzkoak eskura. Bai egia talde honek beti eskura jolasten duela, berdin duze seguraldi egiten duen. Gaur euria dario eta eskura, Kriston pase luzeak, Luis, Baionen pase luzea hartu du. Todo. Eskuak. Jorge baloiarekin, Jorge iritsi da. Jorge Arberen ensaioa, mazgarren zenbakia. Ratxan dagoen mutiko bat. Iñigo ala Jorge. Jorge. Inigo bera naia, lehen erratu naiz, barkatu. George. Eta Unai Baionek, esan dugu bezala bain, Unai Baionek botako baldontatik. Esango du zergatik, bat eskerra da, bestia eskudia, beraz. Ba bai, agian hori da arrazoia, Carlos. Claro, kontu. Bi gehi bi, lau. Ondo. Gaur olai humoretsu dugu. Ederki. Bai, zoritxarrez ez nautzu eukiko bigarren zatian, konpromezu bat dela eta horregatik orain nahi naiz asko hitz egiten. Zer duzu olai? Ba, ni jotzet Ilargi Txaranga. Ilargi Txaranga babestutako ostika. Isiltasuna. Eta Ilargi Txarangak ez dio zortea eman Baioni. Zertutan gaur, olai? Gaur 6-etik 8 Urnietan. Urnietako gaztegin ibiliko gara jotzen trompeta, saxofoia eta instrumentazko. Ederto. Ondo pasa, olai? Bai, baita zuek ere. Gogoratzen ditugu gure babesleak, Okelan, Gezalaga Okelan, bai. Oain ireki dute denda berria, Marmarra baita. Bida helatuak. Enea Gozotegia. ¡Fuertes, hay tackles! ¡Manos!
Joan fijau, oinatz urbieta barrura. Bai, Juani baloia. Juanek zulo aurkitu du. Bai, oso plaga jaun egin dio. Arrebek esaten dio, hemendik ez. Joanes arroio gartzen du baloia, eta ez dakit. Bai, jolastuko eskura, ondo paseon ateratzen du. Joanes bera Aitorri ematen dio pasea, Aitorrek Luisi. Luisek Joanesi, Joanes... Hau superrugbi ematen du batziak. Eta Gipuzkoa zenek abana egin du eta gero tuxera junda baloia, beraz izango da uztartzea Kormoran rugbiaren alde. Baina merezi du, Gipuzkoa hola ikustea. Bai, merezi du. Ikaragarri denetan. Nola jokatzen duen eskura, Bai, treskuartosak eta delanteroak ere. Bai, ikusi dugu aurreko fasean 3 delanterok egin dituztela kriston pase onak eta azkarrak. Bai, lehenengo lerroa, bigarrengoa eta hirugarrengoa. Orain esango ditugu 4 eta 5 zenbakien izenak, 4 zenbakiarekin Telmo Gaizarro eta 5 zenbakiarekin Carlos Joanes Zendoia. Eta horren guztartzean, 3. lineanko linea zenbakiak. Bai, Gipuzkoa. Bai. Errepikatuen ez melea, guztartzea barkatu, esango ditugu 6 zenbakiarekin Luis Díaz, 7. zenbakiarekin Alex Akarreta eta 8. zenbakiarekin Aitor Angiozak. Bai. Horralezek ez dutiko asko, baino lanean lanpetuta dabil, plakatzen. Está disfrazado argentino, pero nada todo. ¿Me quitasteis el paraguas? Berriz plakajean aban bat. Ematen du hau entrenatzen dutela. Eta uztartza izango da Gipuzkoa sordenaren. De la línea. Bai, barroa. Vale. 10. zenbakiarekin Unai Bayon. Bederatzi esan dugu lehen. Iban Lazpita. 3. lerroa aurreko zartzean esan dugu. Orain isituko gara. Eta... Franco golpea. Arbitroak epaiak dioenez, pre-push pitatu du. Hau da, uztartzera lehenuo sartu da. Prepush ingeles ez. Gaur, Joan Rodríguez, humorexu dugu, Eta baloia... Iban Lazpitak baloia ez du hartuko du oraingoan, bai, ez, bai. Ui, ze ongi, Aitor baloiarekin. Aitorrek Telmori. Telmo batetik juten da. Telmo Gaitorri berriz. Eta Aitor barrura. Hau bai, ensaio polita, 1 metroko ensaioa egin dute gaztiak. Bai! Barrura! Sortzen, bai!
zortzigarren zenbakiak sartu du, Aitor Angiozarrek sartu du. Oraingoan. Oraingoan, Baionek botako du alde hortatikan, ikusten dugu oinatz txorkatian mina duela. Torregatik botako du nahi Baionek. Ezta, Carlos? Bai. Ja, kamisetak txuriak ez daude, Ez? Ja ez dira geratzen. 9. zenbakiarena pixkat, baino... 9 izan behar, ezta? Bai, 9 izan behar. Xildasunarekin ikusiko dugu orain. Baionen ostika. Ostika polita eta kanpora. Polita baino haizeak kanpora bota dio. Azken faseak, Ari da Gipuzkoan sortzen... Aldaketa. Comentamos que el número 9 del Cormorán va a ser sustituido. Y Aldo Cornejo es sustituido y entra el número 23. Sale Aldo Vicente. Aldo Cornejo. Cornejo. Izango te da, Cornejo bai. Y entra el número 23. 23. Diego Soberón Romero. Mucha suerte. Ez dakigu ze saiatu dan egiten, baina, bueno, baloia Gipuzkoan sortzen, bai, berriz kontra egin diote ostikari, baina baloia guria da, jarraitzen du guria izaten. Hortikan azkar atea gargea. Hor komeni da fase asko egitea, Carlos? Ez. Hor fase bat edo bi, gehiagoz jota eta 10ekin edo 9ekin kanpora joan berda. Bai. Erabat ados. Eta ikusi dugu ja, 3 fase egin dituztela. Baina oraingoan ja, bai, Baionek kanpora bota du baloia, ez du atera. 23. zenbakiak hartu, 10 pase, 10ak 12ari. 12 sartuko da, baina... Itziarreko basatik... Oztopo batekin topatu da. Hori da. Itziar, ez deba, Zigor golpea, ez dakigu zergatik izan den. Hay un polla que está en el suelo, que apoya la rodilla para aplacar. Y si está muy abajo, ¿cómo quiere que va a quemar? Nos lo explica Sebastián. Por la seña que hace que se levante, hizo así. Hoy en la zona de comentaristas ez dugu esan, baino pare bat invitatu berri ditugu. Sebastián Sedran. Muchas gracias, ¿qué tal? Gracias por la invitación. No, lo que pienso Facundo es que Sola. Facundo Sola, kaixo Facundo. Eso. Arracha León. ¿Qué te ha parecido eso, Sebastián? Tomando la people, todo bien. Lo que tomó, de acá no se puede ver mucho, pero por el gesto que hizo fue que el número 8 de Guipúzcoa estaba con la rodilla apoyada en el suelo. Lo cual no puede jugar porque Al iniciar el placaje, correcto. Y por lo que yo ahora entiendo, ha sacado el balón fuera de... por la línea muerta, por lo que volvemos a la melee donde era el... Aprovechamos la melee, aprobetxatzen dugu melea, esateko 12. zenbakia Juan Sorreluz dakago, 11. zenbakiarekin Anart, Zendoia lehengusuak, 13. zenbakia Oñatz Urbieta, 14. zenbakiarekin Joanes Arroyo eta 15. zenbakiarekin Jorge Arbe. Eta ez inigo, ez naztu, hori beranaia bai. A ber, uztartzea ondo, Gipuzkoa aurrera, Aitorrek ateratzen du baloia eta Juan eman dio. Juan emanatzi, bai! Plakaje nahiko altua izan da eta horregatik hori ikusi du arbitroak.
Txartelak aztu ditu gaurkoan epaileak. Bai, aztu ditu bai. Ikusiko guea bigarren zatian hartzen ditun bestuariotik txartelak. Se le tiene que escapar una tarjeta al árbitro. Unai Baion baloiarekin, eta bai, hola. Kanpora. Eta gogoratzen dugu gaur, como delegado de campo, daukagu Mikel Larrañaga. Zarauzko presidentea. Presidente bat. Beti eskua botatzeko prest. Eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko, Mikel. Aupa, Mikel. Betiko 23a Kormoranekoa, zuri. Real Madridekoa dioenez. Ai, eskabatu zaio baloia. Bai. Eskapatu baino, iez, ez, Olai? Iez, bai. Beraz? Beraz, uzartzea Kormoranen alde. Bai. Euria gogor dario, momentu hontan. Kamara, guztitzen. Bai. Kamara guztitzen ega pixkat. Apur bat atzera eramango dugu kamara. Baina gu aurrera. Uztartzean bezala. Aurrera bultza egin behar da. ¡Oh, señor! Zaki gondo zer pitatu duen. Baina zigor golpea Gipuzkoa sortzenen kontra. Bai, Jontxu minuta dago pixkat. Baina jarraitu dugu, Jontxu gogorra da. Uztartze hori egokitu behar dugu partidon da. ¡Dale, Jon, hostia! Zemuz ikusten zu partidoa, Ander? Hemen aterpean ederki ikusten da. Baina hotza, ez, hotza. Zelako pasa egin duen Mikel Larrañagak. Magia du oraindik. Bai. Zarra baino magiarekin. Ni zakien bezala, zarrak, materiala, ez pertsonak. Eta errakuperatu du baloiak. Irikitzen du baloia beste aldera. Gustatzen zaio oinatze ikeinu horiek egitea. Bai, gogoratzen dugu oinat Zer badai? Errekortaria dela. Hori da, errekautaria. Errekortaria. Gorde! Ezen plazietan dabil. Bai. Jontxu! Eta zigor golpea. Zigor golpea. Eta azkar jolastu dute. Bai. Baina hor dago Joanes. Laguntza emateko prest. Joanesen repikito polita. Eta nire ustez orain irteteko aukera dugu, beraz, Eta pase gutxiago egin. hori da, Carlos. Ez, Aukera Joanek. eta beharra esango nuke. Bai. Nekea, gaina. Hori da. Baina bakoitza jakin behar du zer egin behar duen. Zikuan! Kristo naize bola eta hori bola Dario momentu hortan. Ondo, Ramiro hori Kriston plakaja egin du. ¡Sí, mame! Zer hori egin da, hortigan atera behar. Bai, gaurko partida etxetik ikusteko. Bai, Carlos, bai. Erabat ados. Horregatik gaude gu partida hau komentatzen, zuei momentu honak pasaraziz.
Ai, ikutu du baloia eta... Bai, atera da, eta... Zelako ostika, Bai, bai. Kormoranen... Eta baloia kormonaren izango da. Bai, kaskabarra, Dario, momentu hortan. Dario, invitartuko du ikustera egun batean. Bai. Bai. Egualdia ona ez, baino ambientea polita. Bai, hemen bai. Komentarista bai, alaia. Bai. Alaia eta pomposa. Eta ikusten dugu kormoranekoak hor jolasten, Joanesek ondo. Zakurran egualdia gaurkoa. Bai. Kontxo! Ateak aterako dira zelaira hemendikan gutxira. Eta igelak ere, igelak ere. Ostika zuzenean kanpora. Ostika zuzenean kanpora, beraz, partiduen tokitikan izango da alboko sakea. Eta gure kronometroa dioenez, lehenengo satia hemen amaitu berri da hola, baino epaiak ez dio berdin. Bai, goratzen du epaiak egon dela akzio bat bere kronometroa eten egin duela, horreak igual minutu bat edo 2 minutu gehiago jolastuko dira gaurkoan. Baion klasearekin, kanpora, beraz... Eta bai, bukatu da lehenengo zatia. Gipuzkoa sortzen 25, Kormoran rugby taldea. Dale. Ya está, ¿no?
irakurri du jokaldia, baino Baionek aurreraka erori zaio baloia. Txirriz egin du baloia, Carlos. Irristatu ez, Kino? Txirriz, bai. Egualdi txarra dario. A buscarlo. Si no, limpio al gimnasio, No te enteraste, ahora damos órdenes. Sebastián, egualdi txarra dario, ezta? Bai, bai. Oso gaizki. Oso gaizki. Bueno, pero contatu Oso gaizki, Darío. Sebastianen anekdota andorra. Buen esquí. Ez lehen esan bezala, hemen Andorran jokatuko dugu azkenengo partida fasekoa. Hijo era faseko partido, que está, Carlos. Bai. Tiene una tormenta, bro. ¿Volvió Aitor? Sí. Está ahora en la melea ahora ahí. Con Doñats. Gol. ¡Eva! Muy bueno. Oñatzi izango Muy dugu. bueno. Itziar ez Arbitro dela. bat gaur, mareatuta etorri da. Kartelak gaiztu ditu. Venga, venga, a jugar. Doñat! Itziar ez deba Más espacio la próxima. importantea. Acelerá. Vale, Félix. Sácalo. Tuya, Telmo, tráela. Colo. La colo es colo. Arellano Barroa joan berdu ez? Leicester. Bai, Arellano vuelta a los terrenos de juego dijo du. Bai. Inigo Arellano Lehenengo Jerai. Lehenengo Jerai Lonbide. Barrura. Temporaldi zoragarria. Cuando yo, Jerai, Bien, Adiós. Dale, Jerry, Joitsu, Jerai. Jon Agirre, Conquistador, kanpora dijoa, eta Jerai Lonbide Barrora. Ven acá. Atento, Iván. El rebote es tuyo. Opa. Ay, uy, boluda. Escua. Ay, Juancho. A jugar. Carlos, Soler, ¿cuánto le fui a girar? Pedila, Joa, pedila. Sí, ay, qué linda. Cambio. Zerbait aurratu, zak? 19 izale? Hau, ¿Es en actividad, Miquel? Amaika esangorik ere ez? Maika da malau. Amabiestek segunda, eh? Ese señor, escuadrón no dice. Oye, ¿quién está en serio? Mikel, aldaketa? Aldaketa arraroa ez? Ala bat atea eta tercera bat Barrora. Amaika kanpora eta 19 Barrora. Gabriel Calderaro kanpora eta Barrora Raúl Medrano. Pelota, Joa, tuyo. Dale. ¡Oh, no! ¡Oh, ya! ¡Sí! ¡Va solo! ¡Ah! ¡Fondo, Telmo! Uno Joa, uno defensa. Besta aldaketa bat. ¡Fondo, Joa, Magnus Solaren
arriskua sortzen taldean. Zein dator, Carlos? Kanpora dijoa Jorge Arbe, 15 zenbakiarekin. 15 zenbakiarekin Jorge Arbe kanpora. Eta redebuta egingo du temporada honetan Inigo Arellano. Peli, 20. zenbakiarekin. Dale! Nor da horri zubidan dagoena? Franzo ez? Bai. Atzian! Atzian! Inigo Arellano lehenengo baloia, barrora. Inigo Arellano alias Pelicano lagunentzat. Ahí está. Baja, no se le da a nadie. Bueno. ¿Quién es Jerry? Atzelako ensaioa bi primeran artean eskura jokatzen. Zitzaki puntu esan ez. ¡Ondo, Aitor! Porque es táctil la pantalla.
bukatu da, ez da, Carlos? Bai. Arazoko eki ditugu. Bai. Eta, azkeneko emaitza, 53. huts. 53-0 a favor del Gipuzkoa sortzen. Urrengo partiduan, Sebastianen Andorrako anekdota. Mila esker, ikusentzule hoi. Gracias a todos. Nos vemos Eta la próxima bigarren, día. itzulian ikusiko dugu elkar.